Ni Juanjo Agirre Zabala manchola naiz, e, Legazpin jaioa, mila bederatzi dut, berrogi eta emeretzian, gipuzkoati, eta gipuzkoatik, gipuzkoatik e, aurkezten naiz. E, nere profesioa ezkuntza mundukoa da, irakaslea naiz, baina azken bi urteotan legebiltzarrean e, aritu naiz lanean. Eta azpimarratzezketanik azpimarratuko nokena da, hain zuzen, e, zera, ilusioa. Ilusioa e, Euskal Herria bilduren e, zerrendatan, zerrendatan joateko. Eta ilusio arrazoi askoren gatik, e, legealdi e, pasa den legealdi hau legealdi galdu bat izan da. gobernuak eta legibiltzarrak ez dute ordezkatu euskal herritarren e, zera fotografi politikoa eta are e, a, eta are eta zera e, kezkagarriago e, normalizazio politikoan ez dute aurrera pausorik eman. Beraz e, aldaketa erreala emateko garaia da. E, gutako bakoitza aldaketa horretarako aktore izan daiteke eta oso aktore garrantzitsu. Beraz, hauteskunde hauek oso garrantzitsuak dira. Eta aldaketa erreala bai soberautzan eta bai eta herri honen etorkizuna erabakitzeko garaian, eta bai eta ere eredu sozioekonomikoa aldatzeko garaian. Horre guztiak aldaketa ekarriko du gaur egungo erakundeetan. Beraz, Euskal Herria Bildun aurkeztearen e, arrazoi nagusia da Euskal Herria Bildu dela etorkizuneko alternativa eta hauteskunde hauetako alternativa.